Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera. Asteazkena da, eta asteazkenetan badakizue, musika barra. Gainera, eguzkiatera da, hau, ospatzeko modukoa eta gauzak musikarekin ospatu behar dira. Horregatik, Tenpora taldeko Juantxo eta Helene etorriko dira gurera. Tenpora taldearen azken lana aurkeztera. Ama. Gau eta egun, agur eginez elkarri. Edan gogotik, ardo txuria, matxetik dator bizia. Horregatik, diskoaren omenez, gaurko saioaren hasiera efemerideen protagonistetako amei eskaini nahi diogu. Adibidez, bota, nor jaio zen gaurko egunez? Jose Antonio Agirre, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehen lehendakaria. 1909 martxoaren 6an hain zuzen ere. 32 urte zituen lehendakari izendatu zutenean eta 56 urterekin Parisko erbestean hiltzen arte mantendu zuen kargua. Agirre lehendakaria nortzen badakigu, baina zeintzen bere ama. Bernardina Lekube Aranburu. Mutrikun jaioa, 1877ko maiatzaren 20an. 10 seme-alaba izan zituen eta 1950ko apirilaren 19an zendu zen. Haupa Bernardina. Egia esango izago, abenduak 19 ditu, gaur ez zaitut deitu, txiste bat musu bi pantailan. Comete la vidaren bat, disfruta de la vida, chaval, zure abukatu da. Beste ama bat, Luisa Santiago Márquez, Gabriel García Márquezen ama. Gaurko egunez, 1927an jaio zen kolombiar idazlea eta kazetaria, 1982ko literaturako Nobel saria. 20. mendeko autore esanguratsuenetako bat izan zen Gabo. Gaztetan kazetaritzan aritu zen Frantzian, Mexikon eta Espainian. La Barranquillako intelektualen taldearekin harremanak izan zituen eta zinema ikasketak egin zituen Italian. Eta 1955an argitaratu zuen lehenengo eleberria, La hojarasca, Orbela. Bertan Faulknerren eraginpean gerora oinarri izan zituen literatura mundua eraiki zuen. Han agertzen dira jarraiako eleberrietan eta kontakizun laburretan azaltzen diren pertsonaiak eta giroak eta tartean Macondo, García Márquezek sortutako alegiazko herria. Macondo sueñan en el aire y los años de Gabriel trompetas lo anuncian. Encadenado a Macondo sueña don José Arcadio y aunque la vida pasa siendo remolino de recuerdos, la tristeza de Aureliano, el 4, la belleza de Remedios, violines, las pasiones de Amaranta, guitarras, el embrujo de Melquiades, oboes. Eta osotasuna 1967an iritsi zen. 100 años de soledad eleberria argitaratu zuenean, errealismo magikoaren erakusle gorena. Baina guk esan dugu bere ama aipatu nahi dugula, ez Gabo bera. Arazoi, you are right, Axante. Goiuri, Luisa Santiago Márquez igualan izan zen Gabrielen ama. Emakume hura funtsezko erreferentzia izan zen bere semearen unibertso narratiborako. Bere amak Gabriel Eligio García telegrafistarekin izandako maitasun historiak inspiratu zuen Gabo. El amor en los tiempos del cólera idaztera. Badakigu Gabriel García Márquezi egan egiteak beldurra ematen ziola. Antza denez, hegazkin bat hartu behartzuen bakoitzean, amak kandela pizten omen zuen, eta etxean zuten aldarean jartzen omen zuen. Ziur naiz horrela lasaiego egiten zuela egan Gabok. Ziur. Este disco es una casa sin puertas ni ventanas que Pablito Milanés lleva consigo a cualquier lugar en que se encuentre, solo para que sus amigos del mundo entero se reúnan a cantar. Es una casa ambulante, abierta a los amigos del mundo entero
y de lenguas diversas, pero en las que solo se habla una lengua común, la música. Eta beste ama baita aipatu behar dugu. Modernismo estatu batuarraren ama hain zuzen, Georgia O'Keeffe. Georgia O'Keeffe 1986ko martxoaren 6an zendu zen, hau da, gaurko egunez. Artista hau ezaguna egin zen batez ere bere lore pinturengatik. New Yorkeko etxe horratzengatik eta Mexiko berriko paisaiengatik. 1929an O'Keeffek Mexiko berrira egingo zituen bidaietako lehena egin zuen. Lekuaren orografiak eta eskualde urrun honetako kulturen nahasketak norabide berri bat inspiratu zuten bere artean. Urrengo 2 hamarkadetan uda gehienak Mexiko berrian eman zituen bizitzen eta lanean. Eta 1959an bere bizileku iraunkor bihurtu zuen. In the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better. Tira, beste ama batzuk aipatuko ditugu. Adibidez, Valentina Vladimirova Terekova, gaurko egunez jaioa 1937an. Kosmonauta, ingenieria eta politikari izan zen. Espaziora joan zen lehen emakumea. 200 izangai baino gehiagoren eta 5 finalisten artean aukeratu zuten 1963ko ekainaren 16an jaurtitako Vostok 6 probatzeko. 58 orbita osatu zituen lurraren inguruan 3 egunetan lurretik kanpo. Bakarka, espazioko misio bat egin duen emakume bakarra izaten jarraitzen du. Vostok 6, kuriosoa, Ona. gustatu zait. 1963ko azaroaren 3an, Andrian Nikolajev kosmonautarekin ezkondu zen eta urtebete geroago Yelena Andrianova Nikolajev Tereshkova alaba izan zuten. Yelena egun medikuntzan doktore da eta entzun datu bitxi hau. Espazioan ibilitako 2 kosmonautetatik jaio zen lehen pertsona izan zen. Haze datua. Zar bat. Escondan su vientre tiembla. Todas las madres del mundo escondan su vientre tiemblan y quisieran retirarse a Virginias ciegas y al origen solitario y al pasado sin herencia. Eta ezin aipatu gabe utzi Marian Beth, austriar abokatu eta feminista. Gaurko egunez jaioa, 1921an zuzenbidean doktoratu zen lehen austriar emakumea izan zen. Austriako emakumeen mugimenduko hainbat elkartetan parte hartu zuen, bereziki emakumeen berdintasun juridikoaren testuinguruan. Batez ere, balio iraunkurra dute 1925an eta 1931an argitaratutako senar-emazteen lege berria eta emakumearen eskubidea azterlanek. Gainera, Marianek Austriako amatasun etxearen sorreran parte hartu zuen. 1938an Alemania naziak Austria bereganatu zuenean, bere izena abokatuen erregistrotik ezabatu zen eta Bezek eta bere senarrak estatu batuetara emigratu zuten. Sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza ahol, hau alokatu horrek, egin zaitu hau txaol, eguzkiari uluka. Ba, gora aipatu ditugun ama guztiak, gora aipatu ez ditugunak, izan direnak eta izango direnak, gora. Gora, esan bezala, tenpora taldekoak ere etorriko dira ama lana aurkeztera, baina ez da gaur landuko dugun gai bakarra izango. Josune Belez de Mendizabalek honako galdera botako digu. Zer hobetuko zenuke? Eman bozka. Eta arrantzazera hariko gara, prestatu, kainaberak eta sareak. Ba, dantzatzeko eta hasteko moduan gaude ezta, goazen bigarren kafearekin. Bueno, dantzatzeko prest ez dakit ba, nahiko zurrun ikusten ditut zuen gorputzak. Beraz, berotu. Martxoak 6 ditu, asteazkena da, eguzkia atera da, eta gu oso pozik gaude. Beraz, ongi etorri bigarren kafera, etorri gurekin, kafea hartzera.
zuekin Julen Goikoetxea Obregozo. Obregozo! Obregozo, bai. Edo zer gauza. Obregozo da pixkat Gillo Portugaldarra dola, ez? Ondo, oso ondo. Amei buruzko sarrera egin eta nire amoren abizenak gaizki esan. Oso ondo. Berriro egingo dugu. Perfecto. Hasiko gara. Egunon Julen Goikoetxea Obregozo. Egunon, bai. Eta egunon Gartxotun zain letona. Egunon, ekipo. Ni Goiuri ez izarrandia nauzue eta oraindik erdilo nago. Tiene que ser suficiente con lo que ella ha hecho. Tiene que dar con lo que hay en el fondo del alma. Es la que hoy, mañana y siempre mantiene la calma. Si algún día sientes esa pena, no. Ongi etorri giro goxo honekin bigarren kafera saio honek 729 du, goizak 10 eta 17 gu hementxe 3 pozik eguzki izpiak ikusten ditugulako eta dantza nahiko ondo egin dugulako. Nahiko ondo hemen txatean jartzen dute gaurkoa nik salbatu dudala eta indiokerrek arrazoi duzen gaur ustete dena eman detela. Call me Beyoncé gaur Goiuri. Solita estoy yo, no está aquí mamá, no está aquí no está aquí mamá, no está aquí no está aquí mamá, solita estoy yo. Saioa ezagutzen duenak badaki goizero efemerideak errepasatu ostean maite ditugun gauzak edo maite ez ditugunak aipatzen ditugula, maite duten tartea deitzen diogula eta horrekin ematen diogula. Hasiera benetan ofizialki bigarren kafeari beraz, horixe egingo dugu eta ni neu hasiko naiz gaurkoan. Oso ondo. Ez dut maite. Ara? Zer? Ara? Zer? Beste kargu hartu eta gaur maite dut ezarekin ondo. Bueno, batzuetan bizitza oreka da. Bai. Maite dut. Edo desoreka ere bai. Desorekatik gehiago du normalean, baina tira. Maite dut asko aipatzen ditut normalean. Ziko diazu, egunen batean maite dut ez aipatzen, ez? Ziko ez dizu, baino komentarioa atak hortxe zegoen. Vale. Ez dut maite ametxek desoreka sortzen dizutenean. Hau da, oso guaia iruditzen zait eta maite duta izan zitekeen amesteko dugun gaitasuna. Hau da, zu ohera joaten zara, lokartzen zara eta bapatean amestu ezakezu eta gainean sentitzen duzu edo nik behintzat oso ametxe errealak izaten ditut eta orduan sentitzen duzu baian, New Yorken nagoela oinez edo nere amona oraindik bizirik dagoela edo formula bateko gidaria naizela, horrelakoak eta orduan Renfe puntual iristen dela. Hori da. Asko maite dut daukagun gaitasun hori eta oso politia iruditzen zait, baino batzuetan, amesten dituzu gauza batzuk, gero esnatu eta konturatzen zarenean ez direla egia, pixka bat desorekatu egiten zaituzten. Bajoia esan nahi duzu. Bai, bajoia. Eta orduan, gaur hori gertatu zait eta konturatu naiz oso triste esnatu naizela. Ametxean agertzen ziren pertsona batzuengatik, agertzen ziren, gertatzen ziren gauza batzuengatik eta esnatu naizenean eta konturatu naizenean hori, etzela egia eta etzela horrela nire bizitza, oso triste jarri naiz eta orduan, ez dut maite ametxek eguna hankazora jartzen didatenean. Hor badakizu, nola esnatzearen baldintzatzen duen beste faktorea zerin den? Zer? Ze ordu den esnatzen zarenean. Goizeko ordubia baldin badira esaten duzu, oraindik ere kuluska bat zeukat. Goizeko 6 baldin badira, akabo, horrek ere. Eta egia dago Juri esan dezunaren arira ere, batzutan ez zaizu pasatzen alderantzizko hau da.
zerbait amestu eta esnatzean, eskerrak, eskerrak ametsatzela, zen, oilia da, hori ere pasatzen da, orduan. Bai, bueno, nik uste eta ametsetatik kanpo ere, zerebroak, goraberak ekartzen dizkigula onak eta txarrak, eta subkostientean ere, ala behar du ez, orduan, bueno, animo goi hori. Eskerrik asko, zuekin asko zobeto nago, egunak soiliko bera egin esango dizut, hau ez da ametsa, hau realitatea da. Eta eskerrak. Todo se inunda y piensas que nunca toca la bala en tu pecho y asusta y todo parece. Eta zer maite duzue bazuek? Nik esango dut, gainera gaurko nire maite duta ere, hemen askotan aipatu dugun gaia da, mila aldiz esaten dugu nola bakoitza bere ez dakit abiaduran, bolan, inertzian goazen, eta ni adibidez, badakizue oso zalean naizela, alakoak hausten ditugunean, ezta? Zuk ere aipatu zenuen lenguan trenean pasazitzen zuen gauza bat, bueno, askotan izan da izpide hori hemen saio honetan, niri gaur pasa zait, eta maite dut besten elkarrizketetan sartzea permisurik eskatu gabe. Zentzu honenean. Eta gaur pasa edukaziotik beti eta empatiatik ez modu txarrean. Gauze pasa zait, hemen ondoan daukagun Ara Mendia, product placement indet, nahi gabe, bueno, Ira Mendia, pasteleria joan naiz bollo de krema baitako bat erostea, aste azkena da, eta merezidet, aste erdian alako sari bat, ze pasa eta kafea eskatu diot bertako emakumeari, eta hortze bilen kafea prestatu bitartean, bere lagun batekin hizketan, eta alako batean entzun dut, ez dakit nola itzen zen, baina imaginatu, Sofia, zela, eta esan dio, oye, Sofia, ¿y cuánto llevas sin fumar? Esan dio, eta lanean zebilen emakumeak, arrotasun osoz, esan dio, 2 hilabete zera mala, eta nola ni ere prozesu berean nagoen, pentsatu gabe horrela, subkostientea ez kostientek izan dut, yo también! Hola bota diot, baina permisuik eskatu gabe sartu nez, hola atzain duta, hasi eta, bueno, hortxe hasi gea, bakoitzaren prozesua nola izaten ari dan, berak hasieran pasar zituen zailtasunak orain egonkortu direla, baina zer botatzen duen faltan, zer ez, eta gustatu zaitzen, bueno, ematen du igual edukazio txarrekoa dela hola konversazioetan sartza, baina begira, gero eukidegu, alako 6-7 minutuko elkarrizketa oso eraikitzaile bata besteari indarra eman diegu, eta hor sentitu dut, eta maite dut, eguneroko inertzia eta zakit begietara ez begiratu, gurera joan, gure gauzetara zuzenean joate, hori hausten denean orduan, bueno, hemendik besarka bat bere izena ez dakidan hemen ondoko pasteleriako emakume maja horre. Eizu oso politxero itzen zait, egin duzuna, gehiagotan egin beharko genuke gartxetek esatuen bezala, empatiatik noski. Bai. Zara sartuko besteen konbertsazioak entzutera, ez dakit, ez? Sekretua kontatzen ari badira, edo, baino horrelako zerbait, ez? Gainera, poztasunetik, poztu egin zarazuk, jakitun zara ze gogorra den. Claro, sentitu dut horre klub bereko norbait, hemen ere nik aipatu izan dut, ni adibidez, gaur egun gaina, Instagram bitartez nahiko horreza, zerbait entzuten dudanen eta asko gustatzen zaidenean, joera dut norbaiti idazteko. Hau da, Julen edo Goiurik gaur diskazo bat aterako balu, eta nik entzun, ez dut itxoiten bizitzak hoien parean jarri arte. Normalean, numero askatzen dion norbaiti zenbakia, edo bestela Instagrametik kiston audio behaltzet, aizu, ez gea ezagutzen, baina, ea raindezu, eta asteazken goiza alaitu diazu, eta ez dakit, gustatzen zaite, nola esaten da, bizitzaren tartean sartzea, ez, pixka bat. Aite dut. Hau pasu, Gartxot, hau pasu, eta zorionak bide bat, ez? Yes, smoke free. Gauza bat argituko dugu. Diskoaren izatekotan alderantziz izango, eta berak aterako du diskoa, eta bidaliko dio audio bat. Diskoa una dela esanez. Tenia, ten bialdu, azkeneko 2 urtetan bi, eta ditut, Barkatu. Audio, Julen? No, excuse me. No, excuse me, ez alenizun nik erakutsi, nire Spotify rapeko abestirik entzunena galdu inun izan zela pasaden bestean. Zu salbatzen zaitut, baina alegiko, buru ondio ez. Ez du bezurrik esan, No hubiera dado todo en un principio, no hubiera sido la noche en tu espalda, congelándote de frío, de haberlo sabido. Eta zer maite du Julen
Goikotxea obregozok. Nik beste zerbait argitu behar dut hasi aurretik, hor indiokerre jarri du, Julen, gartxotek despistatu zaitu dantz egiterakoan, bai, argi eta garbi. Ados. Zutik jarri da, Eta esan dut, zerbait badator. Eta esan dut, ni dantza berez gaizki egiten dut, urraz, egiten ez baut, ez da zer gertatuko, eta ikusiko dut gartxoten ikuskizuna. Eta hori izan da, indioker, gaur, poste bat bezala, poste bat bezala beti goten gara, baina geratzearen arrazoia. Eta zer maite dudan, begira, maite dut, beti esaten du nik herri txiki batekoa naizela, eta herri txikietan, egunez eta gauez, kalean, ez dago diferentziak gehiagirik dabilen jende kopuruaren inguruan. Baina ja, herri koskor edo hiri batera joaten zarenean, maite dut, gauez, hiri horietako kaleetan ibiltzea, hau da. Egunez, jendez beteta egon diren kale horietan, gauez, ja inorrez da bilenen, ja jende erretiratzen den garai horretan, dagoen ez dakite, isiltasuna edo hiriari begiratzeko beste modu bat, eta esan dut, ni herri txiki bateko naiz, eta ez dut gehi egitan horrelakorik egiten, baina tokatzen zaidanean, maite dut, isiltasun hori, eta begiratzea ez, lehen kalean egon den bizitza orain, askotan etxeetan ikusten da, argiak ikusten dituzu, eta bat eta beste, eta maite dut hori, aurreko asteburuan Gasteizen tokatu nintzen, iluntzean, eta igande iluntzean zen, eta nobaritzen zen, jende gutxiago zebilela kalean, eta Tolosa ere ez da hiri handi baten tamainakoa, baina gure herriarekin alderatuta handiagoa da, eta gau ez ere Tolosan, ez dakit, nonbaitetik atera eta autora bidean zoazenean, badagoen patxara hori, eta lasaitasun hori arnastea gustatzen zait, eta nolabait ere bada, hiriei beste modu batera begiratzeko modua. Neri justo, Julen, hau esan da, atzo pasazitzaidan gainera, behirazte kuriosoen, bi ertzetan, hau da, goizean goiz ona etortzeko, eta lehenago kirola egiteko, 6 eta 10 aldean kalean nintzen, eta goizean ere, oraindik herria edo hiria piztu estenean bizi zanuen, egun osoa kanpoan eman nuen, ditudan 500 lanak harinkatzen, eta gauean etxera itzuli nintzenean, atzo beste ditxosozko Realanen partiduak ere, ez dakit, desertu bilakatu zuen Donosti, eta orduan, bueltatu nintzenean ere, gauean, aipatu dezun, egoera hori zegoen, orduan, kuriosa izan zen, goizean, eta egun guztia porai, ibili nintzen landaran, eta esan dezuna, doblete egin nuenik atzo, goizean eta gauean. Eta berdina da, goizekoa eta gauekoa. Di goizekoa nahiago dut zen, badu, ez dakit, oraindik esnatu ezten hiri edo herrian, zu esnatu zareraren arrotasun ez dakit denitza, baina berezitasun hori. Gauean gehiago da, egun guztian jasandakoa, etxea ja lota sartzeko beste sentsazio batekin. Baina, gora kale utxak. Batez ere, gehiegitan betetzen diren hirietakoa. Hori da, batez ere horiek. Hori da. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu, zure itzala itzaltzen, argia eta iluna, dena berdina zen, ta beste behin, isilik erori zinen, ta orain hemen, isilune hau zaintzen, ta orain hemen, isilune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, oraindik gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen, hobeto egiten. Eta ordenagailuaren beste aldean dagoenez, naiz eta ez dakit entzungailuekin borrokan ez dute debien, edo hilarekin borrokan, berari ere maite dute. Egunon, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde. Egunon, esan duzu ondo egin duzuela, lo? Bai, eta zu burrukan hemen ikusi zaitut kaskoekin. Burrukan daramatzat ez dakitzen bat egun, ja. Nago salto de baiaz egiten, ja ez dakin ondaukadan burua eta horregatik ere arazoak kokatzeko kaskoak besteak beste. Ni nahiko alteratuta nago, bai, estreinaldia daukagu igandean eta gabiltza hor buru belarri, baina ez horrekin bakarrik dakizuen bezala, autonomo fina garenok, hainbat saltxatan gaudelako. Orduan, zentratuko naiz eta esango izuet zer maite dudan,
zen maite dut nik gaur? Bueno, hemen gaur izugarrizko izoztea egin omen du, ni oraindik naz etxetik atera. Nik irratian entzun dut, hemen erdialdean 0 gradu. Orain dago oso polit, eguzkia hemendik ere etxetikan sartzen da, zuek aipatu zue eguzki izpi horiek, ez da? Askotan zelako epeltasun eta ez dakit, goxotasun ematen diguten. Orain laster aterako naiz, zuekin bokatuta kalera, baina horre ibiliko naiz, kipulen moduan, azalak eta azala jartzen. Eta maite duta, begira, esango dizuet, aipatu dizuet igandean daukagula estreinaldia, loraldiaren baitan, estreinatuko dugu Dadaulala, olako pieza labur bat, Lesboe taldeak egindakoa, eta da nahiko dadaista, eta nahiko zoroa. Gu bobeok nahiko zoroa gara, hori igandean bai. Baina, nire maite duta doa, ostegunean egingo dugun beste pieza batekin lotuta. Eta pieza hau da Daisy Crazy izenekoa, Espelopezek zuzendu zigun 20 minutuko pieza da, eta lehenengo aldia da egiten duguna, dakizuen bezala, olako antzerki laburra egiten da gertutasunetik, publiko gutxirekin, hori pixkat ez zaude eskenatoki batean, baizik eta nahiko maila berean, publikoak ere ikus dezala dana, artifizio hori gabe, eta konplizitate puntu horrekin. Baina oraingo honetan, Gasteizko udalak kontratatu du pieza hau berdintasun zerbitzutik martxoaren 8ko egitarauaren baitan, eta egingo dugu ostegunean Aldabe gizartetxean. Aldabe gizarte etxeko antzokiak 160 eserleku aprox ditu. Eta, claro, anerekin egiten dut, Anegabararekin ere bai, kasu honetan Petlimbo konpainia kontratatu gintuen pieza honetarako, eta honekin ze kontatu nahi dizu, eta inbeste datu eta datu eman eta gero, bai, oso urduri gaudela, loraldian, estreinaldia dukagulako igandean, baina holan jarrita pentsatzen esan dut, ama, bihar beste bolo bat daukagu. Daisy Crazy hau, eta konbokatu ditugu eta saldu ditugu sarrera guztiak, sold out bat egin dugu, hau ipini behar da efemerideetan, urrengo urtean hau aipatu behar duzue, 160 pertsona konbokatu ditugu 20 minuturako, eta nik pentsatu dut nire txiri buelta partikularra. Bueno, egongo gara, eskenatokian baino, denbora gehiago agurtzen jendea, gero, klaro, ni naiz oso, kaixo, eskerrik asko tortzegatik, osea, 160 pertsona eta bietatik desente izango dira ezagunak, gu gara nahiko kansinoak, publizitatea egiten dugu oso gustora. Orduan ere maite duta, jende horri zuzenduta, eta, bueno, pues a ber, disfruta, nik esaten diet guztiei, erosten dutenean sarrera, 20 minutu dira, ze gaina doa pin-pam-pun. Eta gero, eske gogoekin gatu gara, bueno, jun zaitezte ja, ideia horrekin, 20 minutu direla, eta kostatuko zaila beraiei ere esertzea eta leku hartzea eta gurtzea ondokoari denbora gehiago ikuskizunak irauten duena baino. Baina hori oso pozik gaudela eta nire maite duta hori, publikoak erantzuten duenean asko eta asko lagunak dira. Eta maitasunagatik egiten dutela, batzutan ez dute gustoko antzerkia. Eta gaizki pasatzen dut eta horrela, baina datoz, eta hori, nire eskerrona beraiei. Eta guk galdera egin diogu Josuneri, galdera izan da ea zer maite duen, eta uste dut berak beste galdera bat egin behar duela, eta galdera hori da zer hobetuko zenuke. Eta hortik gaurko kontutxoak, ez da Josune? Bai, oso zabala da, bota dudan galdera hori ze hobetuko zenuke, eta bueno, zer ez, zenbat gauza dauden hobetzeko, edo horretan gabiltza batzutan. Baina, bueno, pixkat trampatia ere bada galdera hau, pixkat orokorra ni gustatzen zaitzuei holan aurkeztea txiri buelta modu oso zabalean zuek ere zuen burutazioak botatzeko, eta pixkat, sortzen diren gauza arraroak, lotzeko, porque zer hobetuko zenukete zuek, venga, busti zaitezte, zer hobetuko zenukete, karo, esparru general batean, esparru pertsonalean, biltzen gaituen gizartean, orokorrean? Bai, gartxot, bai, esan, bota. Nik maila pertsonalean hobetuko nuke sentitzen dut gauzak gehiegi eragiten diatela onak eta txarrek,
eta horrek emozionalki oso gora-goratxua den bizitza badakar. Gailurrak ederrak dira, baina zuloak ez. Eta sentitzen dut, gauza guztiek asko eragiten diatela. Norbait okurrituko zaio gaur egun modan dagoen kontzeptu bat, hori definitzeko, baina nik esaten dut gauzak eragiten didatela gehiegi. Esago nuke txikikeriak haundi bihurtzen ditut, eta esan bezala hori batzutan joera positiboa da, zen askotan leku txikietan dago ere bizitzaren magia, eta hori atzemateak sentiarazten hau bentaja dudala gauz askotan, baina gero era berean hitz txar batek, egoera oso puntual batek usten hau jota egun osorako. Beraz hori aldatuko nuke neregan zen nekeza da. Gizarteari begira nik oso argi daukat, bizitzak salbatzeko ez badain bada, internet desagerraraziko nuke, eta ez da broma bat. Ditugun krisi abiadura eta utxune gehienen eragile dela iruditzen zait, eta gainera bueltatuko gintuela alako, ez dakit, empatiaren prehistoria batera bezala, falta motatzen dudana, eta egiteko moduak askoz dinamikoagoak izango liratekela, eta ez dakit gizakia eta humanoa azaleratuko zela, eta ez gaur egun garen pantalla ibiltaria. Hoxe, aldatuko nuke. Oie, Gartxot, eskerrik asko, zelako galdera potola boto dudan, eta, nola jarri zaren, eskertza izut, zintzotasunari, Egin iten diat, Josune, sensiblena bakizu, azte azkenetan. Bueno, hormonas espejo, ni antzeko parecido, egia esan, baina, bueno. Bai, internetena nik super argi daukate, eta ez dakit, bozkatuko nuke horren alde... Bozkan sinetxiko, baina hori horrek baztez. Bale, zuek ze bustiri nahi duzu edo Goiuri Julen? Nik ze hobetuko nuken, niri gustatuko litzaidake, existituko balitz jarabe bat botere gozea asetzeko. Ze iruditzen zait, munduko gauza txar asko botere gozetik etortzen direla. Hau da, agian jarabe batengo balitz botere gozea asetzeko, gizon askok ez lukete emakumea, baina boteretsuago sentitu nahi, eta orduan ez lituzkete emakumeak zapalduko. Edo botere gozea asetzeko medikamentu bat existituko balutz, agian etzen, jende askorentzat etzen hain garrantzitsua izango, nik zu baino kotxe hobea daukat, ze hori azken finean bada ni zure gainetik nago esateko beste modu bat. Eta orduan, diruari balio gutxiago emango genioke, eta nik 7 etxe dauzkat, eta zuk ez duzu ez bat bera ere, hori ere, uste dut askotan botere gozetik egiten dela, eta horren medikamentu hau existituko balitz, ez litzateke etxen jabetza gehiagizko hori emango. Hortxe, hori nire proposamena. Boterol, edo harintzen bentsatzen. Boterol, bai. Ulteprofeno, nola izango zen, ezakit harin nintzen hor indarspirina, edo ezakit ze izango zen, baina. Bai, ados, nik ere botua. Crowdfundingan parte hartuko nuke Europare batekin Goiuri, hori farmako horren ezakit garapenerako, guztizados. Nik Gartxotek esan dunaren bidetik, niri ere gertatzen zait, maila pertsonalean, ez dakit, zerbaitetan sartu, ez dakit, talde batean, edo dana delakoan, eta ni banaiz, uste du behintzat banaizela, zerbaitetan ikusten badut, baietz eta sinisten badut, hasieratik danak emateko hoietakoa, eta askotan, eta inorri ezin diozu eskatu, zure implikazio maila hori berdintzea, baina askotan bai, txasko bat ematen duzula ingurukoek somatzen baldin baduzu, somatzen baldin baduzu ez dutela zukainako implikazio horik edo ilusio horik, eta hor badaukat, konpondu beharreko zerbait, gero askotan niri ere horrek berak glowa haizea galtzen hasten zait, eta nire erabat ustuta geratzen naiz, eta askotan eraman izan ditut, ez inorekin asarrerik eta ez da gutxiagorik ere, baina nola baiteko txaskoiek, eta gero gizarteari begira, nik ere teknologia edo interneten kontu hori aipatuko nukez, egia da, zagitu, duela urte batzuk, kalera atera egiten zinen, eta begiratu egiten zenuen kalean inor baute zebilen. Lagunak edo beste edonor, ez zure lagunik edo kuadrilakorik, beste norbetien geratzen zinen, baina orain 1500 pertsona bizi garen eta 5 edo 4 taberna bakarri dauen herri batean, eta plaza bat,
kalera bazauzte, badatorri inor kalera, atera kalera. Kalera ateratzeko baldin badaukazu, atera kalera. Ez galdetu WhatsApp ez eta kuadrilakoak ez badute atera gabe gelitu, ze horrek ere, azkenean, ez dakit, lehen herri txiki batean, kuadrilaren, igual, hirietako kuadrilaren sentsazio hori ere ez dago, denok ikibiltzen gara denekin, baina galtzen ari dela ikusten dut, bakoitza bere laguntaldeko inor ez badago, ez da agertzen, eta nik ere zentzu horretan, mesede baino kalte gehiago egiten duela uste dut. Bai, eta nik gainera horri gehitzeko esango nuke, hemen, asko sakontzen ari baina bota ingo, bizitzak ez dakit zentzua baduen edo ez duen, baina ni behintzat zentzu gehien aurkitzen diot kontaktu human hori duenean ez da. Hau da, parean duguna, pareko sentitzen duguna, goiurik esan duenaren ari ere bai, eta iruditzen zaite teknologiak guztiz deshumanizatu, teknologiak eta erosotasunaren kultura honek guztiz deshumanizatu baituela orduan. Geroz eta gutxiago dira horrelako talka humanoak, leheno maite dutan aipatu dut gaur, behartuta egin dudananik, eta hori izugarria iruditu zaitez. Igual bigarren etxe bat erostea, baina momentu handiago bat izan da niretzat orduan, iruditzen zaite teknologiak ekarri ditu gauza on asko, hemen ere aipatzen ari dira internet gabe ezingo luketela bigarren kafea ikusi. Baina, akaso orduan hilabete, Renfe hartu eta Tolosara etorri eta hemen gure aurrean egongo lirateke edo. Ez dakit, iruditzen zait denak duela soluzio bat, drastikoa ez dena internet eta teknologiarik. Aipatu dut, bizitzak salbatzeko ez balin bada, beste kasu guztietan ekenduko nukenik. Baina bai, Julenekin ados. Egia esan, ea nora goazen, ni batzutan unikornio sentitzen naiz eta bestetan oso pesimista gainera datorkigun etorkizunarekin. Baina, bueno, guk helduko diogu empatia eta gizatasunetik hala erakutsi ziguten eta hori barraiatzarekin nahiko, ez? Eta lehenengo aldia da, hainbeste minutuz jarraian, Josune Belezen Mendizabal isilik egon dena. Txundituta, enuen hau espero, benetan. Bueno, esan dituzuen gauza polite hoien inguruan, banatorni pixkat, nik neuk proposatutako galdera horren erantzuna ematera, eta, begira, nik uste dut hori dan hartuta, eta txiribuelta turbo mix batean sartuta, esango genuke, azkenean nahi duguna dala hobetu, ez? Eta horrekin dator, nere albistea. Albistea da Gasteizen kokatzen dugu eta Gasteizko udalak hobetuz ekimena abiatu du laugarrenez. Zer da hau? Bueno, begira. Esan behar nuen igual gauza sentimentalak ezin direla konpondu horren bitartez, baina agian bai, ze agian gustatzen zaigu gure auzoan parke eder bat egotea edo aisialdirako hori leku edo espazio berezi bat egitea eta hori da hain justu bere herritarrek proposatu dezaketena. Izan ere proposatuta daukate ja, Udalak abiatzen duen deialdi hau da bozka bidez gizarteak, bai norbanakoek, bai elkarte, talde ezberdinek proposaturiko ekimenak egitasmoak eta hoiek behin proposatuta gero herritarrek bozka ematen diote. Eta horietatik uste dut hainbat direla, teknikoki gauzatzeko gai baldin badira, hori udalean dauden teknikoek esaten baute, bozka jaso dute proiektu hauek, eta gainera bideragarriak dira, horiek gero gauzatzen dira. Fase horretan gaude, bozka fasean, 100 proiektu izan dira aurten aurkeztutakoak, hobetuz, Vitoria Gasteiz hobetuz programa horretan, eta besteak beste, daude atal ezberdinetan banatuta. Batetik dago Vitoria Gasteiz Green, pixkat ingurumenarekin loturiko proiektuak dira. Bestetik daude, topaguneak edo aisialdia, aitzatzat hartzen dituzten proiektuak. Gero, nola hobetu hiria, hori da 3. gunea, eta 4. da, elkarbizitza, kultura, berdintasuna eta aniztasuna. Orduan, martxoaren 4 hasi zen bozka emateko aukera, Gasteizko web horrian badauz hor aurkezten diren egitasmo guztiak, eta ustet, gaizkez banaiz ari, 3-4 proiektu bozkatzeko aukera daukagula
bertako herritarrek. Eta, bueno, kuriosoak, egona sor begiratzen zeintzuk diren, eta bidegorriak asko eskatzen dituzte, gimnasioak ere bai outdoor, igual aterpe bat jarri eta bertan olako tramankuloa jartzea zea gimnasia egiteko, jolastokiak ere bai, aisialdi inklusiborako espazioak, olako eskatze dituzte asko, eta dauden guztien artean, bat aukeratu dut pixkat gehiago garatzeko. Eta izan da, erraldoi eta burua handien txokoa. Epa! Bai, eta kuriosoa iruditu zait, hausnarketarako tartea eman dit, esan dut egia da, nire herrian, Nafarroan, jaiak amaituta gero, agurtzen dira, uste dut leku guztietan, ez da? Nola, hainbat egunetan erraldoiak eta burua handiak ibili diren jaietan, kaletatik eta horrela, eta umeak gozatzen, gero agurtzen dira, eta kasunetan nire herrian, esan bezala, udaletxera sartzen zituzten, hori etzan, ez dien sartzen atetik, eta gero gorde. Gorde hor, biltegi batean, urte osoan eta jazdiateatzen urrengo jaiak ailegatu arte. Bueno, Gasteizen ere horrela egiten dute, eta izkutuan daude, nahi dut gordeta daude, urrengo itzordua daukaten erarte. Hemengo hobetuz Gasteiz honetan, erraldoi eta buru handien konpartsak edo taldeak proposamen bat egin du, eta izan da hori injustu ere. Gasteizko jaietan, elementu nagusien erakusketa gunea sortzea. Hau da, erraldoi, buru handiak, zaldiak, konpartxan agertzen dien txotak eta olako gauzak, zeledon ere bai, zezen zuzkoak, olentzero, maridomingi, Gasteizko margolariak, bakizu, los pintores de Vitoria hemen inauterietan, horiek danak, biztan egotea. Gune bat egotea, museo bat izan daitekena, edo museo baten tankera hartu aldiogun proposamen honi, eta bisitatzeko aukera egotea urte osoan zehar. Eta, kuriosoa iruditu zait, horrek ere, ez bakarrik, turismoa, ez dakize punturaino erakarriko lukeen turismoa, baina horretaz aparte, nik uste dut txikientzat polita izango litzatekela hori, oso polita, ez da. Urte osoan zehar, aukera izateko, erraldoioek ikusteko, buru handiak. Eta, hemen Gasteizen, talde honek, proposatu ditu hainbat gauza. Eskoriatza Eskibel jauregian, Irarier Arenan, adibidez, ere bai, Maturana Berastegi jauregian, hau da, eraikinak badaude, batzutan itxita daudena publikoari, baina igual biltegi museo ireki horren funtzioa bete dezaketenak, ez da? Eta kurioso iruditu zait hori, hobetuz, esan bezala, horretaz ari gara, hobetuz programak, ematen dituen aukerak, herritarrek proposaturiko egitasmo horiek gauzatzeko, 4-24 dago bozka emateko tartea, daude proiektu pilo bat, nik hau ekarri dizuet bakarrik, eta gero, irabazleen artean, ekipo teknikoak begiratuko luke, esango luke bai bideragarria da, eta orduan 2025 bitartera gauzatuko ziren proiektu horiek. Hau da, ez dala gehatzen horra airean, ez da proposatu eta ze polita, bai, hau da, nola esaten da, vinkulante, euskaraz orain entzaitatzen, baina bai. Loteslea hori da. Gauzatzen direla, orduan, ber, kontatuko izu eta ber buru handien eta erraldoien txokoa hor biztan dagoen. Eta ez niri gertatu zitzaidan bezala txikitan, herrian, nik uste dut hau askotan gertatzen zaiola, edo hori pentsatu nahi dut, ikusteko erraldoiak sartu nuen burua udaletxeko barrotetatik. Eta geratu ziren. Bai. Aitona etorri zen, olio pixka batekin, belarrien atzean eman, da atera. Así que, hori gerta ez dadin, ea egiten duten olako biltegi irekia, museo itxura. Kontatuko diguzu, ea Josune txikiaren ametsak egi bihurtzen diren, horrela prozesu parte hartzaile honen ondoren, eta bestela gonbidatuko zaitugu Tolosara, ze Tolosan bisitatu daitezke? Erraldoiak eta buru handiak hemen daude bereien etxean. Nik ez ditut bisitatu. Hemen gaude, buru handiak etxean gaude. Nik ez ditut bisitatu beldurra ematen didatelako.
Benetan, oraindik, bai. Nik buru handi tarraldoien etxea ez dut ezagutzen, ze beldurra ematen didate, baina etortzen bazara eramango zaitut. Bai, benga, izorratzen baldin bada internet, edo ez bada izorratzen ere, egia da bisita egin behar dizu edala, Orduan, jungo gara elkarrekin eskutik, bada, eskutik goiuri, zu lasai. Ni erraldoi nahikotxua naiz, orduan, nire espezie bereakoekin hitz egingo dut, bale? Oso ondo Iosune, eskerrik asko beste behin gu hankazkora jartzagatik, txiri buelta emateagatik gurekin, eta gure ez dakit ezin egonak entzuteagatik. Bai, zuei eskerrik asko benetan. Agur! No sé cuándo me gustaste más. Si cuando te contemplé de diosa. O cuando te observé confesándote humana. Confesándote humana. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, karrikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entzatu niz berarekin izaitea, eta memetu batez errandit, bai, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan haratago doala edo ez dela, kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz dioeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusen nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea adibidez, lanari buruz adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar zenaz ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Have a seat.
Lehen sektoreko lanak, nekazaritza, abeltzaintza eta arrantza jarduerak barne hartzen dituztenak, funtsezkoak dira gizateriaren biziraupenerako. Halere, sarritan, bizitza modernoaren erritmo frenetikoan sartuta gaudelarik, lan hoiek oharkabean pasa daitezke edo gutxietxiak izan daitezke. Lan hoiek gure elikatze katearen oinarriak dira. Nekazari, abeltzain eta arrantzaleen lanari esker, gure bizitzan jaten ditugun funtsezko elikagaiak eskura ditugu. Hala ere, eguneroko bizimoduaren erritmoak batzuetan, errealitatetik aldentzen gaitu. Eta egunero platerean fruta, arroza edo arraina lurra edo itsasoan lantzen dutenen eguneroko ahaleginei esker daukagula ahazten zaigu. Gainera, lehen sektoreak tradizio aberatsa du, belaunaldiz belaunaldi transmititu dena. Lan hauek askotan mendeetan pilatutako jakinduria islatzen dute lurrarekiko lotura sakona eta naturarekiko errespetua transmitituz. Lehen sektoreko lanak kontuan hartzeak modernitatearen eta gure sustraien arteko harremanari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu baita ere. Izan ere, nekazaritzako eta arrantzako lanbidek gizarteak lurrarekiko eta itsasoarekiko duten mendekotasun etengabearen oroigarri dira. Hortaz, gaur lehenengo sektoreaz ariko gara eta Hondarribira gerturatzea erabaki dugu. Ez da zaila asmatzea beraz, zein izango den gaia. Arrantza, izan ere udaberriarekin batera antxoaren demoraldia hasten ari da orain, urteko garrantzitsuenetariko bat dela eta tripulazio guztiek dena prest daukateia da itsasora bueltatzeko. Arrantzak garrantzi handia izan dezake Hondarribia bezalako kostaldeko herri batentzat. Lehenik eta behin funtsezko jarduera ekonomikoa izaten da. Lan zuzena eskaintzen die herritarrei arrantzale bezala lan egiteko, gainera zeharka hornidurakatean lan egiten duten pertsonei ere aukera hori eskaintzen die. Hala nola, arrain prozesatzaileei, saltzaileei eta garraiolariei mesede handia egiten die. Palm trees in black and white, I like to watch them sway. You're so funny. Silaba egokia arrantzatu ezin da ibili naiz. Bestalde ezin dugu ukatu arrantza askotan kostaldeko komunitateen kultur nortasunaren eta historiaren parte ere badela. Hondarribia bezalako lekuetan non arrantzaren tradizioak sustrai sakonak dituen, arrantzaren jarduerak tokiko kultura babesten eta ezagutzak belaunaldiz belaunaldi transmititzen laguntzen du. Baina hainbeste hitz ponpoxoren atzean zein da benetako errealitatea. Jendeak ba al dauka harremana arrantzarekin. Baku Hondarribira joan gara, herriko gaztei honen inguruan galdetzera. Hondarribian arrantza izan da betianik egin den zerbait. Da azkenean Hondarribiko tradizioko parte bat, esango genuke. Familiak gehienak dakate relazioen bat arrantzaekin, nire kasuan adibidez atxa arrantzalia dut, osabak, etxonak, betianik arrantzan parte bat izan dute. Nik arrantza ez dut oso gertutik bizi izan, ze nire familian ez dago arrantzalerik, baina egia da lagun asko ditu dela aita eta osaba arrantzaleak dituztenak. Arrantza azkenean Hondarribin oso abian dagoen zerbait da, oso abian dagoen lan bat da, eta arrantzale asko daude Hondarribin, eta kanpotikan ere arrantzaz lan egitera datozten pertsona asko ezagutzen ditut, eta esan dezakadana da arrantzaleak oso langileak direla eta produktu oso onak ekartzen dituztela. Esan nuke Hondarribin bizitza ia ezinezkoa dela arrantzalekin loturak ez eukitzea ez. Ez bagazu igual kuadrian bate arrantzalea denik, igual bere baten gurasoak edo zure osaba. Horretaz gaina, azkenean kutsaguna hor dakau, gero egunerokotasunean beti konturatzen gea ez, zegunta ze hilabete o ze denboraldi, ze arrantzan zer dagoen momentu hortan, azkenean beti dagoen norbaitek ez, berde lan baten dizuna, o legaluzia. Jarraituko dugu gazteek arrantzari buruz zer dioten jakiten, baino 11 dira puntu-puntuan eta Naiz Irratiko Estudio Zentraletara joan behar dugu azken ordua ezagutzera. Egunon, Egoi Belategi.
Egunon baita zuei ere eta berriz ere urruñera begira lehentxeagoko berriak osatu behar ditugulako izan ere azkenean 6 lagun atxilotu ditu gaur goizaldean frantses poliziak Lapordin. Uztailaren 14an egindako protesta ekintzekin lotuta antzeman dituzte antza prokuradoreak berak baieztatu duenez. Frantziar egun nazionala da aipatutako eguna uztailaren 14a. Baieztatzeko dagoen arren, litekena da 6. lagun hori ere, Baionan atxilotu izana. Izan ere, 6 lagun horietatik 4 urruñan atxilotu dituzte, horien artean 2 anai eta baita bikote bat, ostera jakin dugu Baionan izan dela beste atxiloketa bat eta Jegon Bugiek prokuradoreak berak baieztatu duenaren arabera, 6. atxilotu bat ere egon dela naiz eta honen inguruko berrien zain jarraitzen dugu, goiz osoan zehar bezala, albizonen atzetik izango garela informazioaren ariaren 2. edizioan. Baita ere, lan arlotik berreskuratzea honako hau Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak ebatzi duenez, emakume batek lantokitik irten eta medikoarenera joan zenean izandako trafiko istripua initinera izan zen, alegia, bidean emandakoa eta ondorioz lan istripu gisa hartu behar dena. Lanetik, irtetea medikoarekin hitzordu bat edukitzagatik ospitalera joateak ez duelako kausazko lotura bat hausten, izan ere osasunak harreman zuzena du lan garapenaren esparroarekin epaiaren arabera. Hori dela eta auzitegiak ezeztatu egin du instantziako epaia eta adierazi du emakumeak eragindako aldi baterako ezintasunaren kontingentzia lan istripuak eragindako izan dela eta hori dela eta mutualitatea enpresaren posizioan subrogatua den aldetik dagokion sorospena ordaintzera kondenatu duela. Eta lan kontuei lotuta nolabait badakizuen martxoaren 8 hortxe daukagula, ateioka ostiralean helduko zaigula eta gaurko honetan hainbat sindikatuk egun horri begirako agerraldiak egingo dituzte, hainbat eragilek dagoeneko egin duten bezala, izan ere martxoaren 8 atarian sarek beste urte batez plazaratu nahi izan du Euskal emakume presoek bizi duten egoera gordina. Zigor hirukoitza pairatzen dutela nabarmendu dute, soziala, pertsonala eta baita penala ere aldarrikapen hori izango da, datorren ostiralean ozen esango edo oiukatuko dutena. 11:02 minutu informazio praktikoarenak aipatzea falta zaigu besterik ez, badirudi unionetan Euskal Errepide sare nagusian propio, ez dugula aparteko goraberarik hori bai, gogora ekartzea, Uaga Nekazaritza Sindikatuak Gasteizen deitu duela gaurko traktore protesta hirian zehar ibiliko dira arratsaldeko 5 bitarte eta horrekin batera baita ere esan behar, eguerdiko 12etan, Lakuako ordezkaritzaren edo Lakuako egoitza nagusiaren aurrean batuko direla protesta egiteko gainerakoan, ezer gutxi aipatzeko, konexioa berriz ere 2. kafeari, guraldetik bueltan izango garela informazioaren ariaren 2. edizioarekin 12etatik aurrera, gero arte. Gero arte Goi Belategi eta eskerrik asko azken orduarengatik guk jarraitu egin behar dugu arrantzan eta nola ez, itsasoarekin lotutako abestiak entzuten. Begiratu atzea hortzi mugak zuta gure begien zeruta begiratu maitea. Entzun dugu gazteek esan digutena, baina hainbeste hitz egin eta gero, arrantzara gerturatzea da, geratzen zaigun bakarra. Goazen Hondarribira, arrantza zer den gertutik ezagutzera. Jose Emazabel Luis Barranco ontziaren patroia da, eta 15 urte zituenetik itsasoan ari da lanean. Gaur egungo arrantzari buruzko eta orain hasi berri den antxoaren denboraldiari buruzko gako batzuk emango dizkigu, baina lehenengo eta behin Jose bera ezagutu beharko dugu, ezta? Tradizioaren kontzeptua aipatu dugu jada beraz, eta jakin behar dugu nola hasi zen bera arrantzan, tradizio familiarragatik ez bada. Bai, aita arrantzalea, anai arrantzalea, ama zalea konbentzalea, etxeko barkoa, itzazora. Gustatzen zidan eta itzazora bai. Aukera gehiagire etzioten utzi. Jose Koitxauari etxean, etzagoen, beste gairik. Eta arrantza hain errotua zegoen familia batekoa izan da, ontziari ere, bere aitaren izena, jarri zioten. Barranco da el mote de la familia, gure familiko motea, Barranco, por parte del abuelo, mediación del abuelo. Eta nire aitak Luis izena du, Luis Barranco. Esan bezala, testu inguruak norberaren bizi proiektua ere bideratzen du. Jaioterriaren eta familiaren ezaugarriengatik gara garena, eta honelaxe esplikatzen du berak.
Ez behin zen omen jaio, seguramente pues zen, butanero, o carpintero, o mendigo bat, o lo que sea, minon. Nola omen jaio nintzen, eta suerte hori izan dugutet, gustatzen zait, eta itsasoan hasi nintzen. Ze polita suerte hitza aipatzen duela, Bai, itxasoarekin gaur egun jendeak ez du normalen itxasora joan nahi izaten, baina berak suertea, aipatzen du hor. Lehen sektoreko lan gehienetan gertatzen den bezala, denboraldika egiten da urtearen planifikazioa. Naturak berak erabakitzen du noiz eta zer ekartzen digun. Martxoaren eta udaberriaren etorrerarekin itxasora bueltatzeko ordua heltzen da, izan ere, oraintxe bertan hasi berri da antxoaren denboraldia eta laster helduko da berdelarena. Martxo bakarratikan, ekain arte antxotan ibilko gara. Antxo txikia, baina azte beteola, gero San Joseko buelta hortan iritsiko da berdela, horrek irauntzen du 8-10 gero korritzen du arraia iraotzen da oesteka, eta galtzen da. Eta gero berriz agertuko da kosterako antxua deitzen dena, antxua ondila, hori ekain arte. Egun esatera eta arratzetan lanin, Durango etxea eta kanporrilla baldin bat zaude, gauta egun zenbaitan lanian. Eta ostiraletan aparte baldin bat zaude, ostiralean barko alaja beste kanporrillako barko bat puerto batian eta autobusetan etxea. Eta hola, gure martxo hori da. Jauzitan arbol, arbol, arbola, ez zoru ezabairi, ez daukan etxola. Denboraldiek momentu ezberdinak dituzte eta batzutan patroi eta marinelei elkarrekin egun asko pasatzea tokatzen zaie. Bizitzako beste alorretan bezala, errespetua eta empatia funtsezkoak dira, elkar bizitzarako. Baina denbora luzean itsasontzi batean sartuta, beste hainbat pertsonarekin egongo bazara, are gehiago. Nik itsasua konparatzen dut con un gran hermano. 15-16 lagun barko batean, hay que saber convivir. Esaten da de todo. Buenos rollos, malos rollos. Baina, bueno, bestela ja makitugu urtiak kuadrilla berakin eta lo sabemos llevar. Baina esaten dira, estiloak eta esaten dira. Aber sekretua kontatzen hasi behar duen, Joxe, hemen beraien arteko burrukak eta. Baina entzun dugu, Juri, lan jardunaldiak lan egunak luzeak dira eta gehienetan baldintza aldakorretan. Lana ematekoa da. Zate dizut. Goizeko behatzitan anterako estalenetan eta zenbaitan ostigala artez garitxera joten. Eta egunez eta arratzez. Antxoa kostera dagonean, igual egunez eta arratzez lo, eta beste aste batzutan, gabaz lanea eta egunez lo, eta horrela. Baldintza horiek aldiz kontrapuntu bat dute, zeren gero eta jende gutxiagok nahi du itsasoan lan egin. Baten batek uste dezake horrek arrantzaren amaiera suposatuko lukeela. Josek berriz, aukera hori zuzenean baztertzen du eta lanbidearen bideragarritasun ekonomikoa irmo babesten du. Galdu, bueno, ez da galtzen ari. Gaur egunean itsasoan jarraitzen duenak ogia jango du. Lo que pasa que jende gaztiak ez du joan nahi itsasora. Gogorra ez dago. Pasa que jendeari gustatzen zaio udan etxean egotia eta guk udan ez gara etxean egoten. Mariak egiten dugu 7-8 eguneko 10 eguneko mariak etxean egiten dugu egun bat, baina gogorra da. Gustatu inbertzen dizu. Espazizu gustatzen itsasoa, etzara itsasora joango. Bizin modu ez da txarra. Gara unean itxasontziak asko aldatu dire. Eta ez da galduko.
Hala ere, itsasora lanera doan jende gehiena kanpotarra da. Izan ere, Joseren ontzian 3 hondarri bitar baino ez daude. Senegaldetik 4, Venezuelatik 3, Kantabriatik 3, Perutik 1 eta Kolonbiatik beste bat. Hori da, hain zuzen gaur egungo arrantzaren ezaugarri bereizgarrienetakoa. Eta zalantzari gabe esan dezakegu, jende horrengatik izango espalitz, arrantzaren egoera oso bestelakoa izango litzatekela Euskal Herrian. Baina Jose bentsat gustora dago, bere lantaldearekin. Bestetik, gauzak asko aldatu dira azken urteetan. Lehenengo garaietako deserosotasun guztiak desagertzen joan dira poliki-poliki. Aurrerapen teknologikoek modu oso praktikoan sartu dira arrantzan, izan ere, arraina garrapatzeko moduan ez ezik, tripulazioaren lan baldintzetan ere, hobekuntza nabarmena egon azken aldian. Gaur egunean teknologikamente barkuak oso prestatuta daude. Oso prestatuta, Barkuak neuk emaki dut 5 sonar, 5 sonares, máquina de hacer hielo, frío en las bodegas, televisión satelitaria, aladores noruegos, chuponas de succión. Barkoak gaur egunean, oain nera italtxatu guazen, altxatu guazen isin batetikan, esango zuen gu nola ibili gara itzazuen gure zazoian, nola. Ni comparar, barkoak gutxak ere, guazi zen itzazuen, ibaz alamar, sartzen zinen aurreko kamarotetan lotan, dezintzen login, con el olor a gasoil que había. Ba hortxe, entzun dugu, Jose Emazabalek esan dizkiguna, zerbait gehiago ere bagenuen entzuteko, baina aurrera ere egin behar dugu, baina hortxe, Joseren emezua, arrantzak irango duela, orain denboraldi bete-betean sartuko dira, eta hemendik aurrera ere, arrantzak, segundu duguna, irango du. Joseren aita arrantzalea, ama saregile eta gu bagoaz beste hainbeste ama ezagutzera. Gordeta daude begiak zelatatzen. Nire etxean ere, erlauntzako erregina ama da. Ez dagoenean, faltan sumatzen dut. Bere begirada oro, ia aholkurik gabeko eskutitz bat delako. Azalaren sakona, bete-betean, xamurtzen didana. Elkarren gandik iesizoa. Ama. Gora nire ama eta ama oro ere bai. Izan ere ama, hala izena du Tolosako Tenpora taldearen azken lanak. Beraien 4. diskoak. 7 kantu eta beste hainbeste pasarte, kolore eta emozio. Duela hilabete eta egun gutxi kaleratu zuten beraz, esan genezake labetik atera berria dagoela. Leioetan daude, elkarren gezurra erdiak isilpean. 2013an sortu zuten taldea, hor irakurri ganez, esperientzia handiko 5 musikariek, eta geroztik hortxe dabiltza, ojo hau ere, hor nonbait irakurri dut, popa, roka, jasa, improvisazioa, eta esango nuke, batez ere, elegantzia musikala, eta beste elegantzia ere bai, han hemen kabarraiatuz. Gogo handiz, ongi etorria eman nahi diet gaurkoan, Juancho eta Eleneri, eta hemen shoutout esaten dugu bezala, Beñat, Itxaso eta Asierri ere bai, ezin izan direlako etorri, baina hementxe ditugu temporako taldekide bi, Juancho eta Lene esan bezala, eta lehenik eta behin, eskerrik asko bioi, bigarren kafea hartzeko gonbitari baietza esategatik, eta plazerra, zuek hemen izatea. Nola zaudete? Zuei, iasan gogoz, beti da ona zuekin itzultzea, eta gaina hemen etxean, eta bueno, horreko elkarrezetatik ere, oroitzapen politia daukagu, eta esan bezala, oso pozik gatoz. Lotxatu egingo gara. Oi, ere presio pixkatera bada. A ber, nolakoa dan bigarren kafea, ni lehenengoa goizin hartu ez. Gero esango dugu. Guia goixa marda, baina guia iruzpa daue, gainean eman ditugu, beti esaten dugu programan izena, igual, urren urtean aldatu berdula 3. Ez azkenan erabaki genuen zela metaforikoa. Eta entzuleak badakiela, bigarren kafea aspaldi hartuta iristen garela estudiora. Baina, bueno, aurkezpeneko aperitiboa politxa izan
izan da, esan behar dugu. Eskerrik asko, Juancho. Nik normalan beti lehenengo galdera antzekoa egiten dut, batez ere diskoa atera berritan etortzen diren taldei, hilabete eskaz da, aipatu dudan bezala, ama laugarren lan hau kaleratu duzuenetik, eta pixka bat taldeari galdetu nahi izaten dut, ze aldarte duen denbora pixka pasatzen denean, ez? Zen denok dakigu, diskoaren sortze prozesua nahiko mardula eta ez dakit, prozesu luzea izan hori dela, eta behin ateratako garaian sentitzen dela alako liberazio moduko bat, ez? Zuek, azken hilabete honetan, ze sentitu duzue, ama ja kalera atera duzuenean? Ni normalen disko bat grabatuta gero bakizu amodio gorroto harreman bat izaten dela, hoi da, nire agotxa bain jentzuten izen bezala, amodio gorroto harreman hori, ez ditela bate gustatzen. Diskoakin pasatzen da berdina, ez? Entzuten dituzu, entzun nahi etzen dituzken gauzak, defektu guztik, orduan normalki, nik, zuk esan bezala prozesu oso luzek izaten dira, hau pandemian hasi izan gainean, ez eta ia beste diskoa bukatu gabe zegonen, baina esan berdet, egia da, talengon taldekide batek berdina esan zuen, ni iztu nagoan ez da baino, eta are gutxi itzaiten duen botatitu esaldi... Titularrak, titularrak, esan dezakegu zein dan edo misterio? Hor utziko de. Hemen julen da, baina... Eta esan behar dut kasu honetan, bere bat adoz nagoela, bai izan dizko bat, harritu nauna, zekar zuzenekoak prestatzeko, beri entzuten dezu, eta beste bigarren irakurketa bat, bigarren eta hirugarren irakurketa bat inbardezu, ez? Eta, esan behar dut gutxitan pasatu zaidan prozesua pasatzen nahi naizela, oso azkarra naizela diskoa, ez da zango maite mintzen, zegei diskoa da, baina bai gehiago gustatzen nahi zaitela, normalki izaten da, hostia, gaizkia, guztek izan, noain ingo nuke, eta diskonekin bai izaitu pasatzen pixkat kontrakoa, ez? Geroz eta gehiago entzun, baina bardura gehiago, guztuago entzuteko gauki, eta normalen nik, esatizut, ez dut eukitzen dugu, uste seinale txarra zela. Hori izan Kasune bai berdin antzekoa, grabatu genuenetik nahiko espazio natural izan da tarten, eta berriz tarte hori ere nik utzi indiot pixka bat ikusteko abertzen nolako sensazioak nituen bueltan, eta ia esan berriz entzuten jarri nahi zen hortan, positiboa izan da, osake. Horrek kuriosidadea sortzen dut, hemen bestaldean dagoen entzule orok ere igual galdetzen dio bere buruari, zergatik uste duzu izaten dela hori behin lana egindakoan ikusten direla ñabardura guzti horiek. Perspektiba hartzen da, autoexigentzia handiegia dugulako, beti egin daitezkelako bizitzan bezala gauzak ere beste modu batean. Hau da, zuek uste duzu gehiago dela alderdi musikaletik edo benetan gizaki bezala insatisfakzioa delako ere, ez dakit, gure oinarrizko gauza bat? Nik uste badala nik pentsatu urte asko Benitoekin jotzen ibil naiz, askotan, 25 urteia, ez da kontzertu batetik ez da guztu bateatzen. Baina satisfakzio bat bada, beti nahiko genituzke gauzak hobeto egin. Baina gero bada hori disko baten zaudenen, ondoak izun bezala, ordu asko dira, buelta asko, hasieratikan melodia bat edo hitz batzuk hartzen dituzunetik, gero normalenik helenekin etxen grabatu, gero lokalera eman, ensaiatu, hasi grabatzen, tarten produktore bat sartu, hor momentu baten ja perspektiba, eta nik uste produktoreak, kasuntan gure kasuna Aitor izan dela, Aitor Etxebarria, hori delegatu arazi, eta nik oso beharrezkotzat jotzen duten papera betetzen du ez, baino zaude hain sartuta prozesun, gauzak eskapatzen diala nik usteet, eta gero momentu batean daukazu ni behintzat bukatzeko beharra. Bukatzeko behar horrek igual batzutan gertaliteke sensazioa emate itxi dituzula gauza batzuk ingozen dirua ere beste bat da, noski? Diruak muga jartzen ditu. Karriko zenduke ezak ize sinfonika, edo beste pianista bat ni baino beha, eta nekin konformatu behar. Hori dana, ez? Baina, nik uste bi gauza diala, ez? Insatisfakzio naturala gizakiok daukaguna, baina gero realitate bat ere badala, ez? Eta, insatisfazioa hor dago, baina egia esan, 10 urteko ibilbidean laugarren diskoa duzu, hau da, ez dakit, tempo ofizialak ere ez daude diskoak ateratzeko, baina esango nuke, nahiko ibilbide emankorra dela, kantu eta diskoadetik. Azkeneko diska, ez dakit, hemen kasuan Tolosa eta horretik Anoeta da azkeneko geltokia, ez da bai? Azkeneko geltokia Anoeta izango balitz eta
azkeneko disko hau Tolosako geltokia, pixka aldetu nahiko nizueket musikalki ere bai, metafora eskasa da, baina musikalki zer ekarpen egin nahi zenuten, hau da, taldeak ere evoluzio bat jasango zuen, autoexigentzia horretan, musikalki eman diozue, ez dakit, tartea orain arte utzi etzen dioten zerbaiti, temporak zer eskaini nahi zion, bere buruari eta entzuleari laugarren disko honetan. Aurrekoarekin alderatuta edo bide guztiarekin alderatuta. Bueno, nik uste evoluzioa badagola, baina egia da temporak bere bide horretan egiten ditun geltokietan beti adierazten dula pixka bat nola dagon, zer dan, azkenen talde hau dalako gutzako mekanismo bat, tresna bat eta bide bat adierazteko gure izaera, eta gero zer gehan momentu oro, ez? Zer dan tempora 2023 edo 2024an. Orduan, bueno, bazakit ikusiko da pixka bat zertan ibilidan, zer entzun duen, zer islatu nahi izan duen musikalki, ezakit, nik uste nahiko kompletoa dala alde hortatik, eta gero, bueno, zuzenean ikusiko gaituna gauza bat diskoa da, eta gero zuzenekoa beste kontu bat. Orduan, dagoeneko 10 urtetan baditugun kantuekin, repertorioa nahiko osatua da, eta bueno, egin dugun aukerak eta horretan ere, ikusiko da pixka bat, nahiko anitza dala, ez, evoluzio horretan. Egia da, eta pixkat gaurko elkarrizketa hau prestatzen ari nintzela investigazio lanetan ere aritu naiz, eta ez dakit nola jartzen zuen, eta ez eta puntatu, baina zuen Spotifyeko biografia, zinez ederra eta ingeles oso korrektuan idatzita. Txukunean, por cierto. Hor, momentu batean aipatzen zuen, bueno, menos ez gara oso etiketa zaleak, eta zuek ziurrenik ere ez, mugatzaileak direlako, baina aipatzen zuen tempora bazela, eski, increíble, hazen nola jartzen zuen inglesez, baina gravitatearen aurkako horrelako jolas bat, gravitatea ez zuen planeta batean egan egitea bezala, horrelako ez zen, eta gila da, zuen azken diska entzuten, ni ere sentitu naizela etiketetatik gertu baino osotasun bat duen, ez dakit, hausa edo aleatoriedade ederrorren barruan. Hemen, hauek badakite soniko hitza da nire hitz gustokoena, entzuleak ere ja ikasi dute aurten zer esan nahi duen, benetan etiketa guztiak alboratuta sonikoki zer bilatzen du lan baten aurrean edo zer ez du bilatzen temporak, ez dakit, askatasun horren barruan badituzue zimendu batzuk, nolakoak dira zimendu horiek ezagutzen etzaituen entzule sortarentzat. Asteko esango nuke denbora eskaintzen diola musikari. Bada, zerbait, gaur dugun, Bai, eta gure kantuek adibidez ez daukat, esan nahi ez dia estrofa estribilloko kantuak, strukturak zeharo ezberdinak izan daitezke, edo ez. Beraz, horren alde egiten dugu, eta bueno, momentu batean, kanturen batek 8 minutu iraun behar balima ditu, edo 9 iraungo ditu. Ederra da, horrelako bide horri, ez dakit nola esan, bide horriri gabeko benetan mapa ederba sortzea, eta kuriosia dakat sortze prozesu hori naturalki ere nola sortzen den bost pertsonen artean, hori bada ere sortea, ez? Aipatu duzun, ez dakit, bide horri gabe dio danean zentzu honenean diote, etorriko denaren horren aurrean beso zabalik dagoen jendea ere aurkitzea, kuriosoa, nola egiten da hori. Denborak eman du, hamarkada honek, ala hasieratik izan zen horrela argi zenuten zetorren oro besarkatuko zenutela bakoitzak bere ertzetik? Bai, temporak sortu zanen, nik uste, dela 11 urte, justu nire bilen benitokin, maioien artekin, dana asko gustatzen zaiten orkestakin, abez batzakin, eta asko gustatzen zaiten espazioa da, baina nire asko gustatzen zait intensidade asko, nik beti izaten salsa talde baten urteetan jo nun, orduan azkenik enkasilatu itez zaituzte eta enkasilatu itezea, eta baneukan beste kantu mota bat, beste estilo bateko bat, orduan, bueno, inguruko lagun musikaritaz inguratu nintzen, Elene Dolosarra, Sierre Oleagakin, amaika historietan jo izan dut, bainataz txikitatik ezagutzen nuen, ez da beha gaztegoa izan, eta itxaso ere Dolosarra, orduan, bai izan planteamendua tresna bat izatean, ere kasun,
bestela bideratzen ditun, zuk esan duzu, soinu horiek eta mundu horiek nolabait irtera emateko, ez? Eta hori izan da hasieratik izan zen helburuaren normalki guk ez dugu ensaiatzen. Gaur egun ez da ensaiatzen, ona edo txarra izangoa, baina hola musikari profesionalak ea, partitura bialtzen dizkigute, ensaio batekin asko jota bi, normalki grabatzen da, egiten ditugu kontzertu kortun, horre baina egendu markatu pizka diferentzia hasieratik. Ez astero ez dugu ensaiatzen, baina beti da, oain adibidez, urtarriletik ensaiatzen ari gara, astero, baina ez da gauza bat beharrezkoa dalako, guk egin genezaken bakoitzak bere etxen prestatu eta ensaio batekin, baina bai da, zuk esan dezun horren adierazgarri, ez? Gero egia da, nolabait lemanik da makidala taldean, beti da olako norbait, kanposatzen duna, Itzak Asier, Arkaizkanok eta Carlosek egiten dituzte kasu gehienetan, edo Leire Bilbauk, baina gero beti esaten dugu horrek daukala temporizazio prozesu bat, ez? Eta azkenik da 5 musikari, dauzkaguna filia oso antzeko, baina dauzkagu oso beste espazio oso diferente dianak. Asierrekenik gauza batzuk oso bereak ditu jazz mundutik eta daukagun formazio aldetik eta maika gauza, beinatekin ebai, baina gero bakoitzak bere munduak. Eta hori ezkenen, sortzea prozesun oso presente dago. Beinaten gitarra ez da edozeinen gitarra. Hobea edo kerra baina ez da zen gitarra, nire pianoa, nirea da, batzu gustatuko zaio, beste ez Asierren jotzeko modua berdin, ez da pop estandar bat inundikan inora. Eta Itxaso eta Helene, Helene evidentea da front woman, aurpegia eta hotxa berak ematen du. Horren guzti horren bueltan sortzen da soinu bat, abek esan duen evoluzioa, naturala, baina bilaketa baten daolako oinarri dut da, ez, nik uste. Ederra zen, justo urrengo galdera prestatutan Juantxo eta pixkat aurreatu intzea, hori erra ezaten da zen, galdetu barni zuen, hau ere aurretik egin izan dugun ariketa bat, asko gustatzen zaizen, pixkat albora begiratzea eskatzen dio taldekide bakoitzari, hemen eukan gustatuko litzaiekela, pixkat taldekide bakoitzaren erradiografia individuala egitazuek, beti ere eskatzen duguna izaten da, ondokoaren kualidadeak zeintzuk diren esaten, ez ditugu hemen zeak inbar, baino... Eta ondokoaren ongizate emozionala bermatzea. Ez erabiltzea tarte hau barruan gordetako aserreak ateratzeko. Piskat esan duzu, lehenek zerbait gehitu nahiko balu, hemen aipatu dituzue bai Helene Beñat Itxaso eta Asierren egiteko erak, baino zuk Helene ondoko taldekidei ze kolore ikusten diozu bakoitzari, ez esan gorria eta berdea esan edete, hau ere metafora merke bazen, hau da, zerke egiten du Asier, Itxaso, Beñat, edo hemen Juantxo ondoan duzuna, ez dakit berezi zer ematen dio bakoitzak taldeari zure ustez? Ez da galdera erraza. Burua uste asko, esan daiteke. Pentsatu inbarko nuke pixkat, ez? Baina, bueno, bakoitzak azkenen bere izaera dauka. Eta gaina ez gea, bakoitzak gehan bezalako. Eta ez gehatzo jaiotako. Erki mantezen zate, Baina, bueno, egia da gero jartzen ganen bai, badakigula, ez dakit, ez hau zegea, ez? Gure artene bai, baina, bueno, eskezakit sartu nahi egiten igual bat eta bestea definitzen o esaten olakoa geha, baina bai egia da, nik sentitzen dizela pixkat ensaiatzeagoa zenen pixkat jolastea bezalagoaz, era beren ez, jolastea, planeagoaz, baina era beren, bueno, gauzak probatzeagoaz, eta bueno, momentu baten, ez dakit zerbait sortzen balima da eta hortik tiratuko behar balima dugu, bueno, tiratuko dugu, ez dakit nula esan. Batzutan asko hitz egiten da, igual jo baino gehiago, segun presa daukagunen ez, ja kontzertua... Batzutan hitzaiteko gogo asko izaten dute batzu. Bueno, jolastiak eta berritxuak kualidadea erradia. Horretara ere bideratzen dugu denbora. Baina, bueno, egia da azkenen sentitzetela pixka bat, nola baiteko, laneagoaz eta gauza garbi eta, esan nahi dut, zakit, kantuak lantzeagoaz, ez, baina nola baiteko askatasuna ere badao. Orduan, bueno. Gustatzen zait eta esango nuke kanpotik kontatzen duzuna adituta, kanpotik ere esango nuke oso gauza berezia da, ni ere zue bezala mila proiektutan ibilitakoa naiz eta nabil, eta egia esan, alako, ez dakit, energia da onda berdinean dagoen jendearen batze hori ere, ez da inoikoa izaten, batez ere zuek diozu bezala, ez? Bada improvisazioa du, baina lana ere bai, ensaioak ez bai, ez dakit, irutzen ari zait oso talde bitxia
bitxia direla, zentzu honenean, bitxia diote funtzionatzeko eran. Aipatu dugu, 10. urturrena gora eta bera, badago data ofiziala, egun honetan sortu zen tenpora? Ez, baina lehenengo, ez dakit lehenengo ensaioa noiz izan zen, hori izan daiteke, baina bai lehenengo kontzertua izan zala Donostiko poesia ordutan. Arkaitzkano eta Carloseken behiek esita, eta izan zen rezitatu kantu bat, eta bakoitza rezitatzen, eta oso goza, baina bai dare bai, pixka bat, aitortza bat, esan nahi zut, ja horrekin markatzen naizea bide bat, lehenengo kontzertua izan bakarrik musika, izan zen hitza eta musika, eta gaina hitzai importantzia handia ematen, ez? Eta, bide horrek bai nik uste egin dula bide. Eta gero bada beste gauza bate bai, denok gatozela, zu bezala, proiektu askotan egon geha, eta gaude, Xerrek Ruperrekin jotzen du, Itxaso Katamalokin jotzen zuen, Helene ondan beste historietan, behinate bai, baina hau da espazio bat, bilatutako espazio bat, horrek ez gaitu deitu, elkarri deitu genean, ni batu nitu nola baita igual, eta orduan badau errespetu espazio bat, nun evidentea da, edozein taldetan pasatzen da mezla, baina edozein taldetan normalen batek agintzen du, ez? Beniton talden, benito da, edo petxin talden, eta normala bere kantu dira, eta zu sartzea hor, eta nahi asko gustatzen gaina beste kantarien unibersotan sartzea, eta mundu egiten, baina kasu honetan talde bat da, naiz eta kantuak batek egin, ez? Eta hori nik usteet, da garai bateko rock espiritu hori, ez? Ensaiatu eta lokalen hori naizan, hasieran esan dizut, eta hori jarraitzen dugu egiten, ez beti, oen da kontzertu ditugunen, edo grabatu behar danen, eta hor badao, errespetutik abiatutako espazio libre bat dezela, ez dugun, bakoitzak ematen duen berea, baina baita ere, jakin behar ditu zeinan bere mugak, eta zuk badakizu talde bat da, ez da zer egiten duzun, askotan da, zer ez duzun egiten, besteak entzun berrialako, eta errespetu ariketa bat da, eta 20 urteekin batzutan erresa da, baina igual 40-50 marrekin, baina ikusten guretzat, eta hasieratik aldetu zu, hasieratik jaio zen epe luzeko bokazio horrekin, ez gara hit talde bat, deno esan dut, 3 milioi salduko baganitu, ez esango, lasaion, baina ez da bokazio horrekin sortu hori degia da. Ederra sortu zenuten eta sortzen jarraitzen duzuen plaza hori. Nere kuriosidadea asetzeko ere bai, nola ez, grabazio hori pixkat heldu nahi diot, izan ere Aitor Etxeberria eta produkzio lana bera pixkat sakondu nahiko nuke, asko interesatzen zaitelako. Ni etxean egoten naiz nire kantuak egiten horrela bi paretena artean, eta asko interesatzen zait, gainera zuen kasuan, aipatu zuen bezala, ibilbide luzeko 5 pertsona izan da, kanpoko begirada hori, lehen hori horren garrantzia aipatu duzu, baina pixkat xehetzea, nola da produktore baten esku hartze hori, horrelako lan bat sortzelako orduan, nola egiten da, eta kasu honetan, Aitor Etxeberriak nola egin du. Ez dakinarentzat, beti argitu baritu gauza hauek, produktore bat, entzule, izan daiteke, zure abestiak ontzen lagundu diezazuken pertsona bat, izan daiteke instrumentuak gehitzen, izan daiteke aholkuak ematen, baina gaur egun, ez dakit, ohikoa den, baina ematen den gauza bada. Zuen kasuan, produktorearen figurak zer eman dio temporari, nolakoa izan da prozesu hori? Ipatu behar da, bigarren aurreko diskoan ere izan genula Aitor, produktore bezala, eta guain kontan, berriz, ez dakit modu naturalean eba iritsi da, ez, pixka bat. Netzako oso importantea da, ez, lehen esan dugu, zaude zurtzuk esan zure bi paretetan, zure instrumentokin, zure etxen, obsesio natuta, gero lokalea zoaz, kanpoko, ni beti, dakigu mezla da, pixka bat azkenen idazle batek editorea daukan bezala, editore batek egiten du, idazle batek ematen du bere liburua, pentsatzen munduko berena, eta editorek esaten dio, horri hau ez, honi buelta eman, eta hasieran esaten du, orduan batetik behar dezu konfiantza handia, ze azkenek zuk usten diozu erabaki batzuk hartzen, kanpoko begira horri, beti evidentea da azkeneko hitzan horberak daukala. Taldekideok eta guk. Baina badao konfiantzazko bat, badakilako ze espazio, gu badakigulako behaz espazio sonorotan mugitzen den, badakigu ze gaitasuna dauzkan, aparte gero lan egiteko persona bezala gozada bada, konfiantza handia daukagu, baina gehien bat da hori ez, nik beti jartzen adibidea eta pasatu da, lehen hemen jodeun kantu honek zeukan piano asko. Zeukan teklatu hau, baina gero zegoen piano bat, bukanan egiten eta melodia bat, hori beste leku baten bai bat zegoen, eta zu pentsatzen zua, kriston arreglo indez, pianoa, pim-pan, honena naiz.
Eta horren, alako baten Aitorrek esaten dizu Bilbon bere estudion. Aizu, eta ukentzen badeo. Eta zuk, hau bena da, Helenen agotza baino, Eta gero zu, eskegia da. Ja. Eta orduan, zuk ez inoiz hartuko etzen duken erabaki hori, eta nik uste kantuaren alde dijoan erabaki hori hartzen du beste batek, ez? Zuk ematen dezu oniritzia, baino... Kanpoko begirada bada, eta laguntzen dizu, hainbeste ordutan entzun eta lantzen eontzean hori beste modu batea ikusten, ez? Beste arnaz bat ematen du igual, ez? Bai, harritu itezea, esatezu, ia da, hola entzun da kaso, beste magia badauka, ez? Eta gero bada lan bat, lehen esan dizu kantuak hobetu, txarture egin ditzake. Produzio batzuk ez ditut izenak izango, baina badaude ez zaitenak inundikan gustatzen, baina gure kasuan bai da hobetu. Eta da, bueno, bain oso modan daun esaldi bada gian ez, baina bai nixin izan etortan, azkenek, eta disko eta temporan badao kentzearen kultura ez. Ni normalki, eta gaina nik normalki moldaketak egiten ditunen, bai naiz jarriten dut, eta gero azten naiz kentzen, baina ni baina askoz urrunago iristen daitor. Orduan, lan hori netzako oso interesgarria da, azkenik benetan esentziakin gelditzea, ez? Zuk sartu bat ezakezu teklatu bat, eta gero urrungotek, gaur egun produkzioa, zesango izu, bakizun da, digitalen, indizakizu 200 pista. Hemen ez daude pistak, daude, eta ez genitulako nahi, badao batetik kontzientzi bat, naiz eta digitala izan, elkarrekin grabatutako histori bada, gero grabatzen dira gauzak noski, baina ez hor ekstremoraino ez ematea gehikuntza horiek eta teknologiak albidetzen dizkitzun rekurso hori danak, ez? Eta hor zuk lehen izan dezuna, hor lortzen da soinu bat, disko bakoitzak dauka bere soinua, ez? Eta soinu hortan nik uste daukala Aitorrek eta, grabazioan esan behar bai, egin gendula Bizkaian Tiopete Estudion Urdulizen, eta hor Jose Lastra egon zan grabazioan, eta baitaren asketetan, eta orduan, gauzak ondo dakizu bezala, koskaka normalen disko baten eta edozein lanetan nabardurak markatzen du diferentzia. Eta nabardura horiek, badia azkenik, guk ematen dizkigona gure ahotsakin, Helenen ahotsakin, gure instrumentokin, baina gero produkzio eta grabazio eta nasketa fase hortan hauek ematen dizkietenak, ez? Ari zait kiston inbidia, hola, gaina ez sanoa, esan behar da. Inbidia ez sanoa ematen zen, ni ere sentitzen naiz askotan etxean komposatzean kuadro bati begira ongo banintz bezala, bista apartatu gabez, eta nola den arnasa, eta pixkat Heleneko ondo esan duen bezala ere bai, perspektiba ematen dizu norbait. Gero, Aitorre, numeroa eskatuko dizuet, ez juna mendik, Niari nintzen pentsatzen, eta ez dauka musikarekin zer ikusirik, baina bai, kapak kentzearekin Kokotxanelek esaten zuela, galdetzen ziotenean elegantzia zer dan, eta zer egin behar den elegante izateko esaten zuen, etxetik ateratzen zarenean, ispiluan begiratu, eta kendu zerbait. Hau da, badaramazu bufanda eta irulepoko eta txanoa eta beroki oso deigarri bat eta bota oso altuak, esaten zuen, elegante izateko, ja jantzita zaudenean, jantzi horiek guztiak, baina begiratu ispiluan eta kendu zerbait. Makarrak izatea, importantea. Egia ere, ondo gehitzearen arte badala, eta gaur egun, eta ni gaur egungo musika gustatzen zair, asko gustatzen zair, zeme alaba gaztea dauzkat, eta musikarik, eta oso nahiko zalea naiz, baino, eta horre bai arte bat dago, esan dut, egun pista bat abesten gainen jartzen dituzunen, eta horre koherentzi bat ematea, eta bartabar, bilatzea testura batzuk, sonoridade batzuk, baina nik uste askotan hiperprodukzio bat badaola, ez? Eta gaina horrek ematen du azkenen soinu oso antzerako da moitzea, gaina gaur egun jakin dezakezu New Yorken zein eta nola ari dien nazten, orduan ondo da balde batetik, baina, nik uste iristea momentuan norberak bere bidea topatzen duen, ez? Gure hau da, nik ez esaten ez hobea, ez okerragoa danik, baina bai da lotuta esan dugun guzti horrekin, ez? Bai, nik uste kentze horrek gertuago sentia, ez dakit, humanoago bezala sentitzen ditu nik. Akatsa gaur adibidez, eta akatsoiek ez dia berriz grabatu, akatsa izugarria bali badan, baina badaude, eta konstientek utzita, eta bai, ez dakit, soinuak bezala, ez? Esaten da baita ere, ze kanta bere soiltasunean jota funtzionatzen baldin badu, hor kantua dagoenaren seinale izaten dela, instrumentu bakarrarekin kantua jota funtzionatzen baldin badu, hori izan liteke kentzearen teoria horren beste froga bat.
Bueno, hemen jodeuna, esan nahi dizut, azkenik gero kantu honek simplea da bere zebait diskoan, ama kantua, baina badukari laukotetxo bat, momentu baten, dauka bateria, baju bat, baina zuk esan dakoa, ez? Kantu batek, batzutan dia igual egitura komplexu dialako, eta bakarrik egiteko zaitasuna dauzkatelako, baina normalen egia da kantu onak eta estandar batzutan moitzen badia funtzionatzen dutela oso soil. Entzule, Juantxok esan du, hemen jodeguna, baina esan du prueban aritu direlako. Entxegoan. Guk orain Goiuri ordua da, eta ofizialki entzun barko dugu. Hainbeste hitz egin dugu, orain demostratu barko zu, esan dako guztia ondo egitezuela ez, entzungo dugu ez, lehengo abestia, Juantxo, aurkeztu zazu, jain dezu pixkat, baina ze joko dezuen? Noski, aurkeztuko dugu, bueno, hau da diskoari zen ematen dion kantua, ama kantua, evidentea ez du zertan izan beharrik, hau nire ama hiltzan oen dela 3 urte, horren ondorio sortutako kantu bat da, eta izan ditu nire burua ustek diskoan sartu ez sartu, gero diskoak izan izen buru hau eman edo ez, azkenik, elementu intimo bat da, tempora ez da ez naiz ni, nire taldea da, Boston taldea, baina, azkenen gero irakurketa eta lehen aipatzen ibilegea azalaren, diskoaren azala, ez, aritzek kontuzeko kreatiboak egindakoa, eta pixkat hori isladatu nahi dugu, azkenik, ama universal bat eta zari da, ez? Deno daukagu ama bat, deno daukagu ama desberdina gaina, hor baita ama lurran kontzeptua sartu genezake, eta pixkat azkenik ez da eriotzari edo falta zaigun horri edo galdu degun edo atzean utzi dugun horri indako kantu bat, baizik alderantziz bizitzari kantu bat eta baita diskoare bainik hola konsideratzen dut, eta hola konsideratzen dugu bizitzari kantu bat eta ez galdu genuen horri baizik bizia eman zigun horri, ez? Osea, beste irakurketa batekin eta bueno, hau da kantu hori, modu xumean joko dugu, baina Ea, Juancho, igual induten presentazio onena, jo batzuten gandela. Segi gure holtza xumera eta orantxe tempora taldearen, ama? Bizitzak emandako irria eta malkoa etxeko kaosero maitearen laztango xoa arnasten dugu goizero miraria ez atzo ez bihar soilik egun berri denborarik ez galdu otoi egin irri eguzkiak argitzen du gau hori kanta dezagun gau eta egun agur eginez elkarri edan gogotik ardo txuria matxetik dator bizia
Itzali dira argiak, garai joanen diztirak, neguko eguzkizpiak, epeltzen bihotzetxiak, maindire azpian gaude izerditan, txorien kantua dator urrundikan, elurrer hori berria zuaitzetan, doinu berri hau da karregunak. Kanta dezagun gau eta egun, elkarri, edan gogotik ardo txuria, matxetik dator bizia. Kanta dezagun gau eta egun, agur eginez elkarri. Edan gogotik ardo txuria, matxetik dator bizia. Ze politia izan den, Diskoan bezala, hobeto, eta dena esango nuke. Bai, izango nuke, unkituta eta ardo txuria dateko, esan duzu, baita horire bai, Baina, bueno, guardia da, osea, goiuri, tranqui, tranqui. Oizu guardia ez da ordu txar. Ama biterdietan ardo txuri kopatxo bat. Azeituna batzukin, ja. Jazta. Txak. Arrazoiak, azue. Ez da gaizki. Bueno, bestia entzun dugu, baina orain badakizue, zer tokatzen den, hemen serio jarriko gara. Sarraskia. Eta bizaten da, nire tarterik gustokoena hemen letrak aztertzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Badakigu tarte honetan, agian ez dakit, telefonoz arkaitz edo Carlos edo ez dakit harremanetan jarri beharko binateke beraiekin, hitz batzuk beraienak direlako, baina zuei egokitu zaizue, zuek zaudetelako hemen, beraz, zuek erantzun beharko duzue. Eta beraz, gidoia topatzen balin badut, galderak egingo ditut. Hemen, Iraolanekoa. Aurrerapen kantuetako bat izan zen, bigarrena okerrez banago, eta bertan aipatzen da, arratxe eder honen mirarian, uda betiko da gure ninean. Ezagutzen ez duenarentzat, solstizio garaian zer gertatzen da urkizu inguruan? Bai, kantu hau da, Juantxo konposatu zuna, Iraola basoan udararo egiten duten kontzertu, solstizio kontzertuaren baitan, kontzertu horretarako sortutako kantua da, eta kasualidadez, edo kausalidadez, nik uste nik kantatu nula horreneko aldiz, ez? Baliteke. Esango nuke bai. Bai, geroztik, askotan kantatutako kantu bada, eta errepertorioan gehitu nahi izan genuen, Juantxok proposatu zuen, eta temporizatzeko asmoa sortu zen, eta popera, edo beste balen orkestra batekin entzuten zen bezala, goen berriz temporizatu indugu. Eta esan berdet, oso simplea ematen du, simplea kantua melodia bat, ezkenen kantu batek ez dauka, baina hau da igual burua ustea ondinetako kantu bat, berak esan du bezala askotan jotako kantu bat za, moldaketa bat, orkesta moldaketa bat egin daukan, oso politia me gustatzen zitzaiana, jendeari ere bai, baina hortik atera nahi nun, eta nahi nion bizia eman, urte hemen kantatzen genuen, eta asko gustatzen zaidan kantu bada. Eta, betikoa da, eta zer egin, emate gintun oso terreno soul batea, okan harmonian gatik, eta entzun dezala, ni bain oso guztuan versionekin, gaina oso kontenture bai, ibilbide eta bizitza berri bat izango dulako kantuak, ez?
Kanta, aurreko kanta, barkatu hartxot, zer esan nahi zenuen? Putxiki bat, izugarri gustatu zaidana, ez dakit pasa zaizuen, baina uste temporizatu nola esaten duten. Hori ezin du edo zein talde esan. Gozategi izatu, eskaz julenizatu, gartxotizatu, mesedez. Baina temporizatu, baina tempo hemenekin da, baina ulertzen ez, hortzen egon en plan, eske eleganteak semantiko kita dena. Barkatu goi hori. Urrengo galdera. Ama kantua aurkeztu duzuenean aipatu duzu ez, oso gune oso intimo batetik abiatutako proiektuare badela disko hau, eriotza batetik abiatutakoa, eta intimotasun kontzeptu horretan askotan etxearekin lotzen dugu, sinonimotzat jotzen ditugu intimotasuna eta etxea, baino letra hauetan berriz iruditu zait oso etxetik kanpoko kontzeptuak ere agertzen direla, hauek dira abesti ezberdinetako esaldiak, Gure pagadia, ulu basoak, elur erori berria zuaitzetan, atzoko lore eta zuaitze derretan, ez diala etxe barruko elementuak, etxetik kanpokoak baizik. Zerk inspiratzen zaitu gehiago? Etxe barruko intimotasun horrek edo kanpoan dagoenak? Zubakizu metaforak, gehienak, zuk esan dezuen bezala, gehienak ez dira gureak, arkaitz eta aman testua baidan erea, oso etxean sortutakoa da gaina, eta horregatik bukaeran dago beste ama instrumental bat, dala, referentzia egiten diona, pixkat, zirkuloa izteko etxean pianoan sortutako kantuari, ez? Baina, inspirazioa normalen, Picasso esaten zuen lanean etortzen da inspirazioa, ez? Lana normalki, eta Gartxotek esan du, ez? Zure pareten obsesionatuta bakoitza bere instrumentoakin, baina, egia da, referentziak normalen kanpokoak izaten diala, ez? Elur erori berria, batzuk egia da, metafora oso... Hemen asmatu gaur egun gutxi egiten dugu, eta nik desde luego ez daukat inongo bokazio asmatzaile bokazioetan asmatuta dago, baina bakoitzak egiten duena bere galbae hortatik basa, eta balin baduztatzu gaina Arkaitz eta Carlos bezalako bi poeta handi, zoragarri, langile, zer esan, ez? Carlos aipatu zu eta nik ere aipatu nahi nuen, ama izena du diskoak eta ama izan daiteke Izaskun etxe txipia goiburu, edo izan daiteke Miren Arnal Imaz, edo izan daiteke Carlos Linazasoronen ama, eta hemen badago kanta bat, faltan somatzen dut kanta, Carlos Linazasororen soneto batetik abiatutakoa dena, eta nik historia dagoeneko irakurri dut, baina, agian entzulek ez dute ezagutuko, eta gustatuko litzaiake kontatzea, nola, nondik nora iristen den soneto hori zugana, eta gero soneto hori abesti bihurtu. Da historiak askotan badukat ez dakitzeran patua honik ez dakitze kristo da, nik ez nuke izango ez, baina bada ibilbide kurioso egiten dutela ez, eta bazen endala urte batzuk, 10 bat urte edo 8, ez dakit, Carlosek lagun eta musikari idazle lagun talde bati egunero dialtzen zigun soneto bat. E-mailez. Eta hau izan zen oitako bat, nik imprimatu nun, eta urtek pasatu zituen nire pianoko atrilen, nik ez dakit itxaroten zerbaiten zai, edo hor badauzkat gehiago, eta, paperak, naiz bereziki ordenatu gainea, eta hor zebilen. Eta nire ama hil zanen, eta honekin nebilenen, berriz azaldu zen. Eta... oso erreka izan zen kantu bate, oso errezatea zena, hor neukan, gero eskatu nion beste estrofa bat egiteko, motxa gelditzen zintzaialako, baino, bada hori, faltan somatzen dut isiltasuna, faltan somatzen dut amaren usaina, hor, diskoa gero ama izena dauka, esango nuke, evidenteki bi kantu nagusik gai horrekin, hau ediala, ez? Eta, testu bat oso iradokitzailea, oso ederra, oso sakonare bai, gero jostaria dare bai ez Carlos beti da bere hitzekin, bere... Nik askotan irakurtzen ditutenen letrak edo hitzak hasiera baten eta gero aparte aurreago, ez, gorpuzten dianen eta kantu bilakatzen dianen, batzutan daukat Carlosekin, Arkaitzekin bai, orokorren biekin baino, iradokitzen dizkitela diapositibak izango balia bezala, ez? Osea, dian momentuak, esaldiak daude. Naiz eta kantuak orokortasunen bere esanai bat duen, gero esaldiak daude, eta esaldika dijoa, edo kontuka dijoa, ez? Eta batzutan, iradokitzen dit hori, ez? Diapositiba ezberdinak izango balia bezala, ez hartu, eta de repente deskribitzen dizuten momentu bat. Eta orduan da pixka bat, ez dakit. Politia, asko gustatu zait. Gaur, elegante.
Eta lehen ere aipatu dut, azkeneko galdera izango da, baina bueno, pandemia garaian hasitako kantuak ere badaudela, eta erlauntzako erreginak abestian lehioetan gordeta daude begiak zelatatzen, lehioetan daude bizilagunen abiak elkar gainka, eta bueno, pandemia aipatu duzuenez, eta buruan abesti hau neukan, zan bai estatzeko bakarrik, abesti hau pandemiari buruzkoa dan, eta lehiotikan hor epaitzen aritu zen jendeari buruzkoa dan. Bueno, denok ibili ginen. Bai, denok ibili ginen, egia da. Baina batzuk bestea baino gehiago, Bai, bigarren gaia lehen esan dugu, ez? Piskatizkoa zeharkatzen duna pandemia da, nagusia da gaina. Eta nik norba da historia bat, nik normalki Arkaitz eta Leire kantuak eman izan dizkiedanean, oso gutxitan esan diet zertaz nahi non izatea kantua. Kuriosa da, baina hila beti oso linean joan da nik komposatzera, beti ez dizu komposatzen askotan pentsatzen, baina batzutan bai daukazu ez, olako sensazio bat, olako zerbait ez bide bat, eta normalki ez diete zer esan, beti asmatu izan dute, edo bintzat oso gutxitan izan da esatea, testu hau estetik usten nik musika honekin ez, baina kasu honetan oso garbi neukan, kantua unik egin nun, pandemia pentsatzen oso garbi neukan ez galdetu zeatik, harmonia, gauzak, melodia, bazeukan hor rollo misterio kutsu bat, ez dakiz zer, eta nahi nun izatea, da orduan Arkaitz zen emea, kantu hau, gaina ez bakarriko izena jarritan egon, lehioetan zan kantuaren izena, lehioetan zokan izena, lehioetan, torun jarri nun, bueno, nik hau da hasiera eta honekin nahiet kantua izatea. Eta gero, Arkaitzei ematen diozu hori, eta Arkaitzek egiten du horrekin, sinfonia bat, ez? Baina bai, da oso modu lehen esan du Helenek ez, esaldik, jostarik, daukan humore hori, daukan zentzu bikoitza, eta hitz egiten du azkenen, hortaz, ez? Nola onginean pandemian hasieran denok txaloka, erizainei txaloka, eta zertan bukatu zuen arek, ez? Eta bai. Jostari aipatu duzu eta bueno, sarraskia gaindituta, hori zalantzari gabe, baina ezin dut utzi aipatu gabe, hola, ez da izan bat hilabetez behin gogora ekartzen dugu, baina grazia asko egin zegoen, Arkaitzkanok bigarren kafean esan zuela, berak, bere burua, beraregatik, Euskal Herriko pertsonari jostariena dela. Eta serio esan zigun, eta esan zigun, jendeak ez du sinistuko, baina ni Euskal Herriko pertsona jostariena naiz. Eta Arkaitzkan hori beti gogoratuko... Titularra. Gogoratu araziko diogo. Arkaitzek esaten badu... Horrela da. Hauek ere jostaria dira eta haze kuadrilla juntatuen. Denbora gainera datorkigu, baina joan aurretik kontzertuen gaiari ere heldu nahiko nioke. Hain zuzen ere, okerrez banago eta zuzendu alaba da, laizter egingo duzue, diskonen estreineko kontzertua, eta nola ez, hemen, etxean, Tolosan, Leidor Lantzokian, 15ean, ez da? Ze nola dijo hori, ensaioak eta aipatu dituzue, baina spoiler askori gabe, zer aurkituko du hor hurbiltzen denak? Bueno, martxoak 15eko kontzertua izango da diskoaren aurkezpen kontzertu ofiziala, baina bai, lehenengo aurkezpen kontzertua izango da. Ofiziala, bai, bota bat, ofiziala, hola, gaina, maiuskulan gaine. Hoi da, eta gero datozen astetan, hasiko gara pixka bat iragartzen, datozen 6 data inguru iragarriko ditugu, eta dagoeneko udazkenera begira ere data dantza bat badabil hortik, beraz, joango gara pixkanaka iragartzen. Zerekin topatuko da entzulea? Topatuko da tempora formatu handian, bi formatutan salduko dalako oraingo honetan tempora, ohiko formatuan banda bakarrik, eta gero beste batean, Tolosan entzungo dan bezala, Ari Laukotearekin, diskoan kolaboratu duten Ari Laukotearekin, eta bi koristekin, beraz, beste modu batea entzuteko aukera egongo da, nahiko beste kontzeptu zabalago baten, kantuak beste modu batera, eta nahiko kompleto. Jolastien kuadriara jolastik gehiago gehituko dira. Neraldetik, Juantxo Lene, plazerra, zuen gizatasunak eta talentuak temporizatu nauni behintzat gaur ere bai, eta ziurrenik gure entzulak ere bai, ez dakite zerbait gehitzuko duzuen, baina hemen despedida ofiziala goiurik iten. Ez, eskerrik asko gurera etortzagatik, kafe hartzera naiz eta oraintxe konturatu naiz, ez dizu egon kaferik eskini. Ardo txuri hartuko dugu. Ardo txuri hartuko dugu, horixe. Hoi da.
Mila esker. Eskerrik asko zuei, eta eskerrik asko entzule, beste behin gure alboan egoteagatik, gu bagoaz, baina bihar hementxe egongo gara, egunero bezala, goizeko 10:05 Naiz Irratian. Ostozko irlaizik irauten dugu ez daramil. Keep calm and bigarren kafea.